Arratzalde on danoi, eta gaurko udal osoaren ohiko bilkurai hasierie emango xeu. Eguneko lan zerrendie jarraituz, lehenengo puntun daukeu, aurreko bilkuretako akten onespena hala badagokio. Bi akta dauzkeu, onartzeko, alde batetik martxoak 21 egin genuen ezoiko bilkurie, behori zentzan apirilak 21 hauteskundetako maiko kidiek aukeratzeko, aktie bialdu satzute, idatzizkue, eta gero bezaldeti daukeu, martxoak 26ko oiko bilkurie, eta horrena bialdu satzute bai audioaktie, eta baite idatzizko aktie, audioaktin laburpen bat dala. Aparte ingoite, orduan hasiko gea martxoak 21ko aktie bozketa mango deu, bat ematek zozezateko baldin mauke, bozketan jarriko deu, aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Bai, egixe da, bilkura hortan asko ez geunden, betiko formuli biliko deu. Bertaratu ginenak, hau batez, onartute, eta bertaratu etzienak, ez de bozkatzen. Bigarren aktie daukeu, martxoak 26ko aktie. Uste tano geundela, ez Mari Jose falta zan, Janire ere bai, Azierre bai, eta Juan Bare falta, bai. Beti bezala ingo du bozketie, bat ematek zozateko baldauke, ez. Orduan aldeko bozkak, bertaratu ginenak, hau batez, onartuta. Bigarrengo puntu daukeu, Azkoitiko adau, barkau, bai? Esan? Bai, ez, oin aktak zehoz aldakoi ikusentzuneko dila eta ez dela egule buzeiko beti, audioaktie eta idatzizku eta puntu, ez? Audizu, plenuek grabatziek aktakin ez daukeze ikusirik, da? Errexei gartentasun beste ariketa bat ekie, eta hemen hitzekiana aukeri ematie zuzenin ikusteko. Aktakin berdin jarraituko deu. Audioaktak hartuko jau, izek daukeen programikin, eta gero idatziz bialduko deu laburpen bat. Hori esan da, biharrengo puntu daukeu, Azkoitiko arau subsidiarioetako 26 eremuko oinartxo esparruan plan partzialaren 3. aldaketaren behin betiko onespena. Hau da oinartxo tasei eremue, da industrialdea zango deu, ugarte industrialdea da ona. Orduan, bertan plan partzial bat onartute dao, eta 3. aldaketa bat dakarreu. Dakarreun aldaketie da, tramitazioe jarraitu da, hasierakoz onartu zan dekretuz, aldaketa hau, gero ingurumen tramitazio ere intzako, eta erakusketane egon da. Eta oin, udal osuei dagokixo behin betikoz onartzie. Bertan ekia guzen aldaketie da, ordenantzatako 2. artikulue modifikatzea guez, erabilera idagokixona. Hau da, industrialdea hortan, bertan jartzeien aktibidadiek, pixket zabaldu egeu. Bere garaxen, erabilerie industrialak zauken, aktibidade industrialak zaukeben kategorixe 1, 2 eta 3, hori berdin mantentze deu, eta beste erabilera batzuk bazauden baite bateragarrisek, eta hor sartze deu, 3. sektoreko usuek eta uso komertzialak eta erabilgarri eotie. Orduan, ez dakit, bat ematek zehoz ezateko dauken, honei buruz, bai Jose Joakin? Bai, guk olago ginezu eta zentru eta nahiko modan daula emateu, beste herrixetan jarri dila, eta industrialdea gune askotan emateunez, eta lurralde batzordine gure baizko eman gizun, ez gendulako ikusten inungo arazoik, eta gaur gure baizko eman gizoula, behin betiko zonartu izin daixen, hori bai, esan ez, nehaiko behandu gabiltzela pentatzeula, baina, dana dala, gaur gure baizko eman gizoula. Ezkarrik asko, Joakin. Bozketan jarriko duen. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. 3. puntue daukeu, aurrekontuari buruzko informazioa. Hau hilero pasatzatzute, eta apirileko datukin, bialdu zatzute kontu hartzaietzatik aurrekontun evoluzizue nola dijuen. Beti ezate duna, erozein zalantza baldin maukezute, bai kontu hartzaietzan, eo baita aurrekontun ogazuneko ardurien neurie danez, baiten neuri galdetu eta emateko prest. Eta azkeneko puntua pasatzegea galderreguak. Bat ematek, zehoz ezateko?
bai. Bale, aurrekontutan proposau genuen hori traktorien ITV pasatzeko zena, bitarte guk eskaintzina, eta bueno, maiatza 10 dator, nasko jire, eta bueno, eguraldi txarra baleo hori bitarteko hori pintzia, ziurtatzia. Muxizko nahi. Bale, bai, lehengo jakinarazpena da, ez genekiun noiz atozten, eta hori kontu neukite, bai obratako zinegotzisekin eoze baldimaukebe, baldimauku zute kontakto mateo, zenekin jarri leike deun harremanetan zer berraukiko luke beneo jakina izeteko behintzet, jarri Manolekin eta albidetuko dugu, bale. Beste inork, zehoz ezateko? Ez, bale, bueno, 6 eta 6 minutu dienien bukatutzat emango dugu. Eskerrik asko da noi.